Aurkezpen honetan Emotional Wellness through Virtual Spaces proiektua aurkeztea goaz. Proiektu honetan Zeinpro, EASO Politeknikoak eta Imakuladak parte hartu dugu, Zeinprotik Angorka Sesma eta Oskar Marin, EASO Politeknikoan Intza Baltasar eta Imakuladan Enara Larrain. Lehen urtean, 2022-2023, ikasleen ongizate emozionalan zentratzen zen proiektu batean lanean ibili ginen, eta bertan konturatu ginen irakasleen ongizate emozionala lantzea baita ere beharrezkoa zela. Horregatik, konpromezu hartu genuen aurtengo proiektuan hortan zentratzea. Gainera, ikertzen hasi ginenean, ikusi genuen azken urteetan depresio eta antsietatearen prebalentzia asko igotzen ari zela irakasleen artean, eta gainera formakuntza eta sentsibilizazio behar handia zegoela. Beraz, proiektu honetan zentratu nahi izan ginen bai suizidioaren prebentzioan software bat sortzen eta erlaxaziorako software bat sortzen. Beraz, gure helburuak proiektuan ziren batetik hezkuntza komunitatearen ongizate emozionala sustatzea, eta bestetik ongizate emozionala hori lortzeko teknologiez baliatzea. Proiektuan hasieran egin genuena izan zen ikerketa bat burutu irakasleen ongizate emozionala neurtzeko. Ikerketa horretan hainbat emaitza lortu genituen oso interesgarriak direla, batetik ikusi genuen gure irakasleen ongizate emozionala baita ere ikututa zegola, adibidez erdiak baino gehiok adierazi zuten loan arazoak zituztela lanak eragiten zien kezkagatikan. Gainera ikusi genuen irakasle asko kezkatzen zutela ongizate emozionala edo emozio ez hitz egiteko espazioak ikastetxetan. Eta gainera bertan parte hartuko zutela. Beraz berriro ere gure proiektuan helburu ziren gure helburu orokorrak indartu egin ziren eta hortan lanen hasi ginen. Vale, orduan behin inkestako emaitzak aztertu ondoren, aplikazioa sortzeko prozesua hasi genuen. Prozesua berdina izan da bi aplikazioetarako. Orduan lehenengo aplikazio bakoitza diseinatu egin genuen, bere fluxu diagramak sortuaz. Ondoren, pentsatu genuen ze baliabide behar genitun software edo aplikazio bakoitzerako. Eta orduan suizidioaren prebentziorako softwarean osasun mentaleko batzarreko ikasleak parte hartu dute, Imakuladako ikasleak, eta erlaxaziorako softwarean EASOko egokitze fisikoko ikasleak. Ondoren ja 360 graduko kamera hartu eta grabazio guztiak burutu genitun, eta gero Unity erabiliz garapen teknikoa burutu genuen, hau da softwareak sortu. Eta behin ja softwareak sortuta, froga pilotuak egin genitu. Planteatutako edukiak lantzeko, errealitate virtuala erabiltzea erabaki izan, oso immertsiboa delako eta egoeran sartzeko oso lagungarria delako. Lehenengo erabaki teknikoa izan zen, egoera horiek irudikatzeko berena izango zela aktorekin grabatzea eta horretarako 360 graduko kamera bat erabili, gero betaurrekotan ikusi ahal izateko. Egoeran parte hartzen duen pertsona bat, kamara hau darama buruan, eta berarekin hitz egiten daudenak, edo parte hartzen nahi direnak eszenan, ikusten ditugu gure parean, eta ingurumen guztia ikusi dezakegu, eta hori lekuan kokatzen laguntzen digu, eta gure atentzioa nahi degun lekura eraman dezakegu, eta hori oso inbertsiboa bihurtzen du. Urrengo pausoa izango litzateke, aplikazioa bera sortzea, irudi horiek gure betaurrekoetan ikusi ahal izateko. Betaurreko virtual bezala Oculus Quest 2 modeloa aukeratu dugu eta softwarea edo aplikazioa sortzeko Unity 3D aplikazioa. Vale, orduan hemen ikusi ditzakegu, ikusi dezakegu ze 360 graduko kamera erabili dugun grabaketak egiteko eta hor ikusi ditugu bi irudi, bat EASOko ikasleekin egina eta bestea Imakuladako ikasleekin. Vale, orduan hemen ikusi dezakezue suizidioaren prebentziorako softwareko irudi batzuk ongizate emozionala deitzen dioguna. Vale, orduan hau da ongizate emozionalaren softwarea. Orduan, software hau hiru ataletan banatuta dago.
lehenengo atala mito eta errealitateena da. Orduan atal hortan da agertuko zaizkigu hainbat esaldi eta esan beharko dugu esaldi horiek mito edo errealitatea diran. Eta honen helburua nolabait da, ba, suizidiaren inguruko mitoekin bukatzea. Eta orduan aukeratu ondoren mito edo errealitatea dan, ba, sogareak zuzendu egiten digu eta azalpen txikin bat ematen digu, ba, argi gelditzeko, ba, esaldi hori mitoa edo errealitatea dan. Bigarren atala, alarma seinaleei buruzkoa da. Orduan atal honetan ikasleak aterako zaizkigu hainbat esaldi esaten eta ba, esango dugu noiz beraiek ze jokabide konkretu bat daukagunean, ba noiz jarri behar dugun bereziki atentzio beraiengan. Ze posible da ba beraiek ba jokabide hori izatea, ba beraiek gaizki daudenaren ba seinale bat. Eta azkenik hirugarren atala, ikaslearekin hitz egiten ikasiz, ba, bi zati desberdinez osatzen da. Orduan lehenengo atala litzateke ba, zer esan, zer ez esan, ikasleek hainbat esaldi esaten ikusuko ditugu, eta bueno, ba, orientatuko gaituzte ba, zer esatea komeni dan edo ez dan komeni. Eta hortik pasako gea, ba, bigarren atalera, dala elkarrezketa bat. Orduan hor ikusiko dugu, ba, ikasle bat, egongo balitz bezala irakasle batekin elkarrezketa bat egiten, eta markatuko digu, ba, elkarrezketan ze pausu jarraitu beharko genituzken, eta nolabait jungo zaigu esaten, ba, ikasleak erantzuten digunaren arabera, ba, ikaslea ze arrisku mailan dagoen. Vale, eta hau letzateke bigarren sugarra, erlaxaziorako sugarra, relaxing reality deitzen dana. Orduan, hemen ikusten dugu relaxing reality sugarrea. Sugarre honek eskainiko dizkiguna da espazio desberdinak, ba, irakasleok deskonektatu eta indar berritzeko. Orduan, sugarra hau ere hiru ataletan banatzen da. Ingurune natural batean murgiltzea, meditazio gidatua, eta luzaketa arinak. Orduan, ingurune naturalean murgiltzea atalean, ba, bi ingurune natural eskaintzen dira, 360 graduko kamerarekin grabatuak, ba, ingurune natural horietan murgildu eta erlaxatzeko. Ba, jakina delako ingurune natural batean murgiltzeak efektu onuragarriak ditula gizakiarentzat. Orduan, lehenengo espazioa baso bat da, ingurune berde bat esango genuke eta bigarren ingurua ba itsasoa edo hondartza bat da. Urre inguru bat. Gero sugarre honen bigarren atala meditazio gidatuen atala da eta bertan ba bi meditazio gidatu eskaintzen dizkizuegu, ba baita ere erlaxatzeko edo estres maila gutxitzeko. Orduan dago arnasketa gidatu bat eta visualizazio bat. Eta atal honetan egin beharko genukena da, ba, bueno, lasai, txokolasai batean iseri, eta atalean sartu, eta bueno, ahotsak esaten diguna egiten joan, ba, erlaxatzeko. Eta azkenik hirugarren atala, luzaketa ariñi dagokiena da, eta atal honetan bertan sartu, eta bueno, ba, kiroletako ikasleen laguntzaz, ba, bueno, planteatzen dizkigute ba, luzaketa harin batzuk, ba, gorputza ba, erlatsatzeko edo tentsioa kentzeko. Bueno, eta emaitzei eta ondorioi dagokionez, ikusi dezuen bezala, azkenean gure helburuak bete ditugu, hau da, bi software lortu ditugu, eta nahiko kalitate onarekin lortu ditugula pentsatzen dugu. Orain hobekuntzak txertatzen ari gea eta gure helburua da teknikaren bitartez zabaltzea beste lanbideziketako ikastetxeei eta transferentzia oso garrantzitsua denez, aurten denboraz ez gea oso ondo ibili edo behintzat larri bilian ez, ba, pentsatze duguna da, 24-25 ikasturtean hobekuntzak txertatu ondoren transferentzia egitea bai gure ikastetxetan eta baita ere lanbideziketako beste ikastetxe. Beraz, honekin ja amaitu dugu aurkezpena, hemen dituzue harremantzerako informazioa, bai Zeinpro, EASO eta Imakuladen aldetik. Mila esker.
demostratuta dago, pertsona bati pentsamendu suiziden presentziari buruz galdetzeak eta hitz egiteak, bere buruaz beste egiteko arriskua murriz. Ideia suizidak dituzten pertsonen kopuru esanguratsu batek argi eta garbi. Sarritan, suizidioaren beren buruaz beste egiten saiatzen. Suizidioa impultsiboa dela dir. Ideia suizidak dituzten pertsona une arriskutsuenetako bat krisiaren ondoren edo portaera hurbil dire lagunetaz, urruntzen maiz, doizuratzen maiz, adi egon mesedez. Errendimendu akademikoa sistema dut edo nota txarrak ateratzen aste bali manez, nire gana altu datu. Nire lagunetaz, urruntzen ez erabili hizkuntza zehaztu gabea, zuzenean galdei esaldatu. Ez esan, zure bueno, Laura, zer modu zaude? Ondo. Bueno, ondo ezagutze dizut ja, Osea, aurpegi horrek ez dit esaten ondo zaudela. Ez geratu hitzezko lehenengo erantzunarekin. Bere ez hitzezko komunikazioak beste zerbait adierazten badizu galdetu berriro. Ikasleak ikus dezan benetan garrantzia duela. Bueno, azkenaldin ez nahi oso ondo. Eta hori zer da, azkenaldian edo azken hilabetetan? Egin galdera zabalak ikasleak hitz egiten jarrai dezan. A ber, azken hilabetetan baino hain fuerteagi sentitzen naiz gaizkego. Ja, egia esan nagaitu dizutela klasean pixka darrarago eta horregatik handeitu dizut tutoretzara. Ez dakit, zertan nabaitzen duzu hori? Hemen adierazten ari gara benetan garrantzia duela, behatzen ari garela. Eske ez dauk edo goa ez erriteko, ez da launekin egoteko eta ez dauk edo goa ezertako. Jo, lehenengo gauza jakintza zu hemen nahola edo zer gauza behar, dezu, behar bazu esan lasai, e-mail bat bidali, tutoretza eskatu eta hitz egingo dugu, bale? Oso garrantzitsua da adieraztea, hor gaudela eta zerbait beharrez gero pres gaudela laguntzeko. Eskerrik asko. Da, bueno, esate dezu ez dakazula gogorikan. Badakazu adibidez planik udara ontarako? Ez, egia esan ez dauke planik ez hartako eta eskestari ez dauke dugu planik iteko. Eta, mira, egia esan gozut, klasean entzun dizkizut horrelako esaldiak, me quiero morir, o que asko de vida, horrela sentitzen dezu benetan? Bai, askotan bai. Ja, bueno, eta badakizu gure artean ja konfiantza badagola eta galdetuko izut direktamente, bale? Ez beldurtu argi esan hitz hauekin. Ez bilatu beste hitzik. Azkeneko hilabetetan sentitu duzu ez dakazula gogoik esnatzeko, osea, lo hartuta ez dezula nahi esnatu edo hilegoteko gogoa eukidezu? Baiezkoa esan ez gero, suizidioaren inguruko pentsamenduak dituela esan nahi du.
Hauek pentsamendu pasiboak dira, horregatik galdetzen jarraitu behar dugu. Eta naiz eta ezezkoa izan erantzuna, galdetzen jarraituko dugu. Bai, batzutan bai. Batzutan bai. Bueno, lehenengo gauza jakin hori. Aplikazio honen bidez, deskonektatzeko eta indar berritzeko espazio des... Ingurune natural batean murgiltzeak efektu onuragarria du. Ingurune natural batean murgiltzeak efektu onuragarria du gizakiarentzat, baita errealitate virtuala. Ingurune natural batean murgiltzeak efektu onuragarria du. Meditazio gidat. Eseri zaitez, posizio eroso batean. Goxotasunez itxi begiak eta arnastu sako. Jarri eroso eserita. Itxi begiak. Egin bi arnasketa sakon mantso, zure arnas erritmo na. Saioa hasiko dugu. Lehenik begiak itxiko ditugu. Eta lepoko mugikortasunarekin hasiko gara. Lehenengo, aldeetara mugituko dugu lepoa, pare bat handiz.